Kaiz artistak, hemen gaude, eneizkia ikasteko, zuei eneizkiarekin laguntzeko. Hemen ikusten duzu erola egiten den, ez da, bera, gora, bera, eskumara eta gora, eta txikitzua, kura. Bera, arkua eta bustana, baina gian nahiago duzu ikusi nola egiten dudan, ez da, zuek ere hau egin, baina ea nola egiten dudan... Honekin batera, eskerrik asko denanek eta irakasortzen profilak, instagramikoak, handerino batzuekin erramanetan nagoelako, hemen hitz batzuk praktikatzeko ditugu, ez da, txosten hau etxera eraman duzu eta praktikatu duzue. Txaron pizka bat, praktikatu, barri irakurri, eta nire txanda, ea horrela egin duzuen. Na, no, den, dal, abakando, abtineta, anana, gona, kalandoa, aitona, gutuna, bikingo. Horrela egin duzu, eh? Zehur nago baietz. Hementxe, praktikatzeko gehiago dituzu, eh? Zatzen zaizu, eh? Praktikatu, praktikatu. Eta bukatzeko zer, gure ipuina. Butano bonbona, hartu du bizkarrean amona simona. Hene, hene, baina, baina, trabatu zaio eskuiniko oina. Erori da, eta ezurretako mina. Laguntzera joan zaizkio, Ana, Ane, Helen, Irene, eta Serafina. Ben artistak urrengo letra arte jarraitu abentura politak bizitzen. Duizal.